show. I am Teddy. This is my history one day in Basque Country. Goizeko 7 eta 4 dira Hondarribiako alde zaharrean. Teodoros Zeudu Teddy esnatzear da. Egunari oles egingo dion arren amets batean ibili da azken asteetan. Bizitza guztian buruan eduki duen ametsean. Jon eta Idoia Hondarribiako bikote gazti bati esker dago Teddy gurean. 2008ko udaberrian ezagutu zuten elkar Etiopian Addis Abeban. Bikote euskalduna bere familia lagun haur bat adoptatzera joan zen Etiopiara, etan egin zuten topo lehen aldiz. Hasieran taxi gidaria zen, ondoren herrialde antziaren erakuslea, eta egun lagun bat baino gehiago da Teddy. Gurean futbolarekin gertatzen den moduan Etiopian atletismoa da etxeko txikienen ametsa-iturri nagusia. Guztiek lasterkari izan nahi dute, baina nahiak gutxik, oso gutxik lortzen dute. Teddy da hoietako bat. Etiopian Jon eta bere familia ara eta ona eramaten zituen bitartean, askotan esaten zien Teddyk lasterkari izan nahi zuela. Ezinbestean taxiak gidatzea zuen bere ogibide, baina Teodorosek lasterkatik lortu nahi zuen eguneroko ogia. Ikusi genunan korrika, eta komentatu nunez, jozen jende detze bien korrika, eta berak esan zian berare korrika ibiltzen zela, eta orduan, ia nik lortu nezaken honea ekartzea lasterka egitea. Familiaren eta lasterkariaren arteko harreman handitzen, zailtzen joan zen. Jon jakiminaren arrak bere hartu zuen. Hala, Hondarribiko lagun batzuei esker Felix Apalatigirekin, Donostiako maratoi erdi antolatzen duenarekin harremanetan jartzea lortu zuen Jonek. Aurretiaz Behobia Donostiako arduradaunekin ere egon zen, baina nahiak ez zuen argizpirik ikusi. Bai ordea urte eta erdi beranduago. Horretarako, 2010 urte honetan, Jonen diru laguntzari esker, Teddyk bere lana utzi eta ametsean gorputz eta arima murgiltzea erabaki zuen. Tailandiako maratoian izan zen lehenengo, Zuritzen ondoren. Honea etorri alizateko, Donostiko Felix Apalategirekin harremanetan jarri nintzen, eta haiek gonbitea luzatu zioten antolakuntzaren bitartez, eta horrela bisadua lortu izan genuen. Lagun bat zeukelan Etiopian, eta nik Etiopiako gauzakin ere beti arduraduna, zatik nahi dauket Etiopia utopian eta pentsatu nuen gauza politia izango litzakela. Esan eta egin, Donostiako maratoi erdian 4. postuan amaitu zuen. Jonek argi esan zion Apalategiri etzela damutuko eginiko apostuaz, eta 2005 pertsonatatik 4. postua Teddyrentzat izan zen. Guk ez genekien 2005 izango zanik, o 4. izan eta kasualia ez, mutiko oso fine ibil izan eta 4. bukatu zen, bai. Teddyk handicap nahikoa nabarmena dauka, 30 urte dauzkala, baina lata guztiz ere lan andana egiten ari da, sakrifizio handikoa, bere ogibidea utzi du, orain helburu nahi eta desira, Londresko Olinpiar Jokoetan parte hartzea da, horretan pentsatzen du egunero. Juan Mari Garin, lasterkari zailduari afera nola ikusten ote duen galdetu diogu. Londreseko maratoia dela munduan dagoen toki hoberena markaitzeko, nik uste mutilonek almenak eukiko ditu, behar dan bezala entrenatu ezkero, ez dugu esango 2:8, baina 2 ingurun harrimatzeko markaitzeko posibilia da ikuste izkiot. Euskal Herriko bere abentura txipian Donostieko maratoi erdiaz gaindi beste erronka bat ere bazeukan, Bilboko maratoia konkistatzea. 21 egun igaro ditu gurean, Jon eta bere lagunek kotoi artean eduki dute, Iñaki eta Uxuri arduratu dira, masakeak eman eta Teddyren hankak gozaraztea. Nago, Teddyri muskuluak prest jartzen, igandeko karrera ondo egin dezan. Eta hori normalean egiten diogu eskubiko hanka pixka bat kargatuago zeukan, relajatzen saiatu. Ikusi besterik ez dago nola aldatu zaizkion gauzak hilabete gutxian. Taxi gidari izan eta korrika afizio izatetik, gurean lasterka egite ofizio izan du eta taxiak eramandu batzuetan batetik bestera. Orain, Teddyren kezkaiturri nagusia lasterka egitea da, irriparrez begiratzen dio etorkizunari, oinak lurrean dauzkala hori bai. Maiatzaren 30ko irudiak dituzue,
Bizkaiko hiriburuan hasiak dira eguneko lehen argazkiak eta Teddy, kapatila berriekin prest da bere kirol bizitzako 3. maratoiari ekiteko. 2 helburu dauzka, garaipena lortu eta alizan ezkero 2 ordu 16 minutu eta 36 segundoko errekorra haustea. Jon eta Idoia gaur ere altzon izanen ditu, baita Iñaki eta Uxuri ere. Guztiak bere seme-alabekin etorri dira Teddyren egun handiaren lekuko izatera. Animoak eskaini eta berotasun apur bat ematera. Goizeko 8:30 ekin dio lehiari. Unai Saenz de la Fuente Arrigorriagarra erdilagun hartu eta azkar egin du alde Teddy tropeletik. Ez du segundu bakarra bat ere galdu nahi. Garaipena eskuratzea du xede, denboraz ahaztu gabe. Lehen 5 kilometroak osatzerako aldea nabarmena da, Unairekin batera nagusi da. Nork esan bertzio noren hilabete batzuk Bizkaiko hiriburuan protagonista nagusi izango zenik. Guggenheim lasterke igaroko zuenik, edo Uribe Kostako mirakuluez gozatu ahalko zuenik. Honelako opariak eskaintzen ditu askotan patuak, nekez jakin daiteke bihar zer gertatuko den. Paialaldi bat izan du 25 kilometro inguruan, baina ez da oztopo izan ametsa egi bihurtzeko. 2 ordu, 18 minutu eta 28 segundotako denbora lortu du. Errekorra ez, bai ordea garaipena. Pozarren da Teddy, lehen besarkada beroa, nola ez, Joni eman dio, 1000 hitzek baino gehiago balio du besarkada honek. Idoia eta familiare ez ditu antzi, ez Iñaki Uxuri eta bereak ere. Esker honekoa dela ezin ukatu. Txapela buruan duela, eman dio Bilboko abentura emankor eta partikularrari amaiera. Orain, Teddyren ametsa bat eta bakarra da. My dream is very big. Thus I want to participate in London Olympic and to get the gold medal. Horretan egingo du lan duten hilabetetan, zaildu erronka baina argi ikusi du Jon eta Idoia bezalako jendeari esker, ezer ez dela ezinezko. Urrundago Londres, ez dira gertu Olinpiar jokoak. Hauxe da Teddy, nahi izan ezkero egin daitekela erakutsi digun Etiopiarra.